Zertan galderari erantzuteko aditzoinari zen erantsi ohi diogu. Normalean, subjektua zer egiten ari den adierazteko erabiltzen dugu. Kaixo, Susana. Zertan ari zara? Testu honi zuzenketak egiten. Ikusi alduzu, Xavier? Xavier? Bai. Etxetik irteten ikusi dut. Ez alda oraindik etorri. Ez da oraindik etorri. Ordu erdi dara mat itxaroten. Ba, ez da urruti biliko. Ta zu, non ibili zara orain arte? Sentitzen dut berando etorri zana. Ara, Xavier ratea irekitzen. Gogoratu, joan, etorri eta ibili aditzekin, bai zen, bai ez atzizkiak erabil daitezkeela. Gauzak zuzentzen doaz. Gauzak zuzenduz doaz. Zorrak kitatzen dabil. Zorrak kitatuz dabil.